Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizen goizik. Pues nire garaian eskolan eta institutuan dena erdaraz egiten zen, ez? Eta hori zela eta harremanak lagunekin eta seniden artean era uniztan erdaraz izaten genitun, ez? Euskara egiten genuen etxean, gurasoekin. Oroitzen naiz eskolan itzela, behin irakasle batek ere animatu ninduela euskarazko ipun lehiaketa batean parte hartzera, eta orduan konturatu nintzen pixka bat, euskara etzela bakarrik solasteko, irakurtzeko eta idazteko ere balio zuela, ezta? Gero, institutuan nintzela, hasi zitzaizkidan olako mezu batzuk ailegatzen, euskara altxor bat genuela, gure arbasoetatik heldu zen hizkuntzar bat zela, mendez mende eraso haunitz izan zituen hizkuntz bat zela, eta oainikan irauten zuen bat, frankismo garaian hauni sufritu zuen hizkuntza, eta azken finean gure baitan zegoela bere biziraupena, ezta? Horrekin pixka bat mentalizatu nintzen, zerbait egin nahi nuela, euskeraz gehiago egin nahi nuela, ohitura batzuk aldatzen hasi nintzen, eta hasi nintzen pixka bat pentsatzen, irakurtzen eta idazten ikasi bat nuela. Utsunea ikusi nun aldeotan. Eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizen goizik. Agiz zaila egiten zitzaidan, euskara batua zen, batzutan bizkaieraz ere agertzen zen, eta ni hortara ez nintzen ohitua. Nik hemen euskara ezagutzen nun, baina ez hori. Bino, poliki-poliki, alegina handiz, azkenean ikasketak atera nitun, eta, ega azterketa ere ordenatu. Eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizen goizik. Alde batetikan, alfabetatu izateak nire lanerako ezinbertzekoa dut, euskaraz irakasten dutelako, ez? Eta gero bertzaldetikan lagundu zian kontzientzia hartzen, euskaraz gehiago egin behar nuela. Bai familian, bai lagunekin, ezagunekin, ez ezagunekin, bikotearekin dena euskaraz egiten dut. Eta badakizu hori zabaldua dela arront, bikotea naiz eta bilek euskaldunak izan, erdaraz aritzea. Naiz eta gero seme alabai euskaraz egiten zaionez, gero aparte alfabetatu izateak lagundu dit eta laguntzen dit nire alaben ikasketak hobeki jarraitzen, euskal prentsaz eta literaturaz gozatzen, administrazioan euskaraz mugitu alizaten, eta hainbat gauza. Egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizen goizik. Batzutan aditzen da, persona euskaldunei erraten lako adibideak, adibidez, aldut egin ez dakiz zer, edo si ni joan naizarat, edo dago Mikel Etxean, edo ez dakit noren zorionak dire, ez? Hori euskaldun peto-petoi aditzen zaie, eta nire horrek kriston, pena ematen dit, ez da? Animatzen dudala mundu guztia alfabetatzera, ez? Zen alfabetatzea ez da bakarrik euskaraz irakurtzen eta idazten ikastea, baizik eta baita ere alfabetatzerakoan euskara kultura jasotzen dugu, eta gure jatorriaz guartzen gara, ez da? Eta gure burua pixka bat hobekigo ezagutzen laguntzen digu. Imaginatzea momentu batean, pertsona erdaldun batean, ez da? Erdara solasten duen pertsona batean, baina ez daki erdaraz idazten eta irakurtzen orduan, nola ikusten dugu pertsona hori, ez? Orduan, imaginatu dezagun hori euskaldun batean. Euskara solasten dugu, baina ez dugu irakurtzen eta idazten euskaraz. Agian gu ere gisa hortakoak izanen gara euskara lorrean, ez da?
Venga. Bueno, ala, aio, euskara ikasi, aio. Agur, Rosa. Agur. Ala, ongizan.